Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Urreta Lur saio honetara lehenbiziko atalean gaurkoan Sat Araneara joanen gara Amaiurrera eta Miguel Jose Aristiarekin alde batetik belarren sasoia aztertuko dugu eta esneko behien sektorea nola dagoen, ondotikan Eiza eta Arrantza elkartera joanen gara eta bertan Joseba Morenok Eiza denboraldiaren balorazio bat ingo digu eta Eustakio Bazterrikak listor asiatikoa nola dagoen ere balorazio bat eta azalduko digu pixka bat kabiak eta nola diren eta azkenik saioari amaiera emateko Arizkungo ordoki zalditegian Alejandro Ibarrak beraiek nola heldu diote uda parteari azalduko digu eta pixka bat ordoki zalditegian zer eskaintzen duten. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko atala, Amaiurren grabatuko dugu, hemen gaude Sat Aranean, eta gurekin Miguel Jose Aristia, Sat Araneako bazkideetako bat, eta nola ez, pixka bat, belarren inguruan solastuko gara, eta esneko behien inguruan, eta Miguel Jose udan sartua gara ongi, sartu berriak, eta ez dakit, asteko behar bada pixko bat balorazio bat iten aldu, pixko uda berri, uda, sarrera hau, nola joan den pixko bat belarren aldetikan? Aurtengo primavera izen da pixket nasie, pixket bustia irian, idortu ardunak eta gaizki bilidiaron, ez du denboraman. Guk maiatzalen hortan nintzuen denbora batzuk, aste pare bat nintzuen hona, eta horren ginuen korteat ona, bildu ginuen, maso menos bazka, ez igual nahi duguno kalidade hautekin, baina bastante onge ez, eta biharren kortia jaizen da, bastante más eize traketxau ez, eizen da bustie, zikinago bazkare inde bastante azitu de, eta orduen pixket kalidadea bajatu bastante ez. Orduen, valorazioa momentuen zorik orai hartio, espero hemendik denbora gutxiterat bertze korteak kentzia, orduen igual kalidadea pixket berreskuretegula, baina orai erratuen bezala kalidadea lehenbiziko kortean pixket zaintxarra, baina bigarren kortien dugune nahiko luzetu ebazka, eta orduen kalidadea, nik analizek ez ezkitaliatu, baina nahiko uste dut izin dela nahiko zaharra eta ezain kalidade honekoa. Zuekin duzuen dana bi korteotan bolon, silorako ez? Belar boloan egin dituzue? Bai, lehenbiziko kortea beti biltzen dugu autokargarakin, zanja egiten dugu, eta zanja betez goztik gero gainerako egiten dugu bolak ez, eta orduan guk egierran egiten dugu denak siloko egiten dugu, idortu ez dugu apenas egiten, igual bolen bat obertziten dugu, beti izeten da migen bat, behien bat erdi berriek, beti konbeni zuten pixke, baina normalian ez dugu egiten bazkidor egiten dugu, basta ize aprotxamentu, ize gehiago aprotxatzen dugulakoz, silo belarra egiten dugu, siloa egiten dugu. Iaz adibidez, 2015 urtean, Sat Aranean, Amaiurren hemen zuek zenbatxo korte eman zen dituzten belagaitan? Galde urte eman gintuen 3 eta 4 zenbaitzuten, ez? Normalan 3 ematen dugu eta 4 ematen dugu galde urtean, 4 bat ematiko eman zingen gaixo, baina 3 eta 4 eman ginoen eta galde urtean egierran bazkak nahiko onak, bazkak aliadekoa bildu ginen. Zuentzat garantzitsua ez, egiten den bazka hau, alik eta onena izatea, bazkenean ekoizpenean behietan zer esan izaten du ere ez? Bai, desde luego, guk biltzen dugune belarra izaten dute beren dietan edo eguneko jakien behiak izaten du parte importante bat, ez? Izaten du eguneko 30 belarra izaten da eta importantissimoa da kalidadea nola duzun. Balimezu kalidade ona, bazka balimea fibrosoa, zainbez ez zenizaz, bai kalidadea super importantia. Behi horren produkzioa indeko, esnien kalidadea indeko, eta funtzioan kuadrain osasunen dago ere bai. Uneko 30 hori, belarra izaten dena bazka hortan, betan etxeko izaten duzu edo ez zarete iristen ere etxeko bazkakin? Bai, guk eguneko 30 dugu bola belarra, ez? Gaineko 3 biltzen dugu, hartuak hartzen dugu eta komposto eta pentsu egiten dugu, kompletatu. Kaso horretan ez belarra obesio edo txarxo ateri beti ere etxekoa behar du izan, eta gehitu beharko zaio beste zozer konpensatzeko edo aurrera.
Bai, hori ere bai egiten da ez, gaur egun nutrologak egiten dute, hor igual egiten duzu, arrontxarra balme duzu, behar duzu bilatu beste zerbait bazkoi ordezkatzeko, hobetzeko, mateko behar duen dieta horretan, behar duen propiedadiak esne kopuruen mateko ez, orduen bai behar duzu bilatu zerbait. Gu momentuen, más o menos moldatzen gaurrakin ez, gero hartuakin edo aldatzen du ere bai komposiziona pensuena bera, eta pensuek hor konpontzen du haunitz ez, segun zer subprodukto sartzen duzun pensuen, horrekin ere aldatzen daia haunitz ez. Esneko behiak bestela ez egit, urte osoa, gure eskualde hauetan, bazkenean, negua, aurten izan neguarin xamarra joan, neguak izaten dire, udaberri, udak, ez egit behiantzat eragina handia izaten duen, udan sartu gara, uda, uztaia, tortzen bazegu bero xamarra, ez egit, ondori izaten du beraien ere sumatzen dute? Bai, urte idorra balime da, batez orai sasoinunten, udan sartuen, ongi sartu egarelaik, batez ere abuztu ondarrian edo iraila lehenbiziko amahortzaldean arrontxarra izaten duzte ez. Eragine badu ude guzien eraman duena beruak eramaten badu gaten du ondoria, baina azkeneko udekoia behiak iten dire arront estutzen dire eta hartzen dute palizia hundie, ez dire azindak ez dire berokoak, urikoak ere ez, dire hotza aguantatzen dute ongi, azindak klasunek, beroakin gaizki pasten dute eta izuri ere sufritzen dute beste ozen animale ezala ez. Baina bai eragina handi izaten duela, izaten dena puntuek eta esnine behiti gaten direnak haunitz, eta gero gostatzen zaie beria rekuperatzen hori ez, eta hortik aparte izaten dute bai eragine reproduktibo aldetik behiak ezin ernaldazi, eta iten zaie bere sistema iten zaie bastante damutzen zaie beruak eta txarragaten badu da. Zuek ere ikuioan saiatzen zaite pixo freskotasuna mantentzen ez, korrente pixka bat egin, korrenteak ere igual ez dire ona, baina pixo bat alik eta temperatura freskoen edo egoten alden temperatura batean mantendu ez. Bai, kuadratek instalazioa behar du airetuek egon ongi airetu. Korriente ez da konbeni, baina bai behar duela airetuan, korrienteak beti eragin izaten du igual ez handietan hainbertze, baina bai txikixago dena ziendetan eta neumoniak eta atakatzen du orduen. Airetuek konbenide, orai zaindu behar da korrientekin gabe ez, eta airetuek ontzia oide basikoa da ez, du balio lehen bezala etxazpientak ontzen moduzu beruan eta sapa hortan gaizki pasten dut azien da gaizki. Paken reforma etorri zen, pixo bat diru laguntzak eta hor daude, baina bestetik ere kuotak ireki ziren, kuota librea da badaki orain, eta hor ere bildura handia izan du zen, eta oraindik bada, ze ondorio ekarriko duen pixka bat esne sektorean. Zuen kasuan ez dakit urte erdia pasatu dugu, 2016 aurrera doa, eta ez dakit momentuan nola zaudete prezio aldetikan, eta zer raditzen da, zer sumatzen da hortikan. Guk gure industria saltzen du, badu inetratu edo merkatonakin, merkadonak, honek mantenitzen du prezioa ez. Orokorrean, gure sektorea dago damutzen nahi da hundiz hau eta kotaken du denotik, haundiz kuadra haide gehitzen behiak, haundiz esne sartzen nahi berria eta kanpotik ere bai. Liberazioan hortan eta esneak arron behiti konsegitzen du industriak orduen bai haidela sumatzen haundiz, batez ere gure eskualdeak eta olako zonetan, herrialdetan gu ezala bastan edo inguru dutena malkarrak eta ez direnak zelaiak edo bustia direnak bai baduela eraginen zuzena, zeren ez duzu aukera hunditzeko, hazienda edo zure esplotazioan bat gehitzeko, eta orduen txiki horiek sumatzen dut hauniz, porque alde batetik konsegitzen dute industriak esne prezioa dide, konsegitzen arron merke kuadra handi horietan, arron merke konsegitzen dute, eta bertzaldetek, atxiki hortan, txikiagokoa denai ertzen dagute, porten gostatzen dela, koste handi dena esnio biltzen. Orduen bai dela eragine, jadana sumetzen dela eragine badena, zenbait nekazari gaizki egite basten, arron gaizki, esten ere idireia, aurten ja idiresten kuadrat baino gehiago, eta zuekire jautxiko dio biti, haidie zenbaitzu gomendatzen nola edoala, esperantza izin dela, hobetiko dela, baino itxure momentuen sorik ez du esne hau prezio doin bete edo atratzeko itxurik ez du momentuen.
Eta, bueno, zure kasuan kaiku enpresari saltzen diozu esnea, eta kaikurekin ja pixka bat hitzarmen bat egin duzue, prezioa nahiko finkatu duzue, esan duzun bezala, kaikuk esne asko saltzen dio momentuan ere merkadonari, eta, bueno, alde batetik ongi, eta bestetik ere beti dago arriskuri, ez? Merkadonak nozbait ere ezezko esango balio kaikuri, litro asko geratzen dira irean, ez? Bai, dudik gabe beti da dela arriskoi, ez? Guk entregatzen dugu esnea uniz merkadonai, badela arriskoi, baina, bueno, berzaldetik ere bai, pentsatu behar da, azkenen kaikuk hitzarmenengatik mantenitzen du prezioa, baina merkadonak berak eskatzen badio esne gehiago ere, badaukela aukera atratzeko hauniz merkiago esne ere bai. Orduan beldurre bada bietaik, ez, sekulen, merkadonak bertze sartzen zaio, bertze saltzele bat sartzen bazaio esne kopuru bat eskintzen dion prezioen ere, arriskua ere garziten duen, ez. Gu beti, gara hor, momentuen ongi, konten saltzen duten enpresen eta atratzen dugun prezioa, baino beti kezkoi beti hor dugu, ez, etorkizun urrun batela, baizik nahiko hurbil beti itzeloi hor dago, ez. Oso gi, Emil Jose, zuek ere udaunea izaten duzuen, beste hirugarren korte hori ere abazkaunakin heldu den, eta izango dugu aukera solasteko uda pasatuta pixko bat, balorazioa bat egiteko nola kautu zuen belarren sasoia, eta bitartean ondo segi eta beste bat arte. Bale, ongide, mil esker zuei. Bigarren atal honetan azpilikuetara etorri gara eta badakizue bertan bide eskinean Baztango Ehiza eta Arrantzako elkartea kokatzen dela eta gu bertako lehendakariarekin gaude, Joseba Morenorekin. Eta Joseba, Ehiza denboraldia atzean geratu da, ez? Eta momentu egokia pixko bat hausnarketa bat egiteko edo datuak ere eskuartean badituzu pixko bat balorazio bat egiteko, ez? Ez dakit konkretuki Ehiza denboraldia noiz hasi zen eta noiz bukatu zen? Bai, temporada hasi zen irailako batan hasi zen, hor gehien hasi zen Kazamaiorrez, Basurdia, Basauntza eta Azeritola, eta akitu zen otsailaren 28an gehiena, bai. Eta temporada normal bat izan da, orai maten aldugu datu batzuk ikusteko, ez, por ejemplo, Oiagorrak, ez, Oiagorra bekada, hil dire 948, gero Erbia ez da izatu, etxi dugu, ez, gero Azerie 121, Basurdia 155, Oreinak 10, eta Pasauntzere 75, ez. Más o menos da, joan den urteko dato berak, bai ikusten dugu jautsi dela pixket Oiagorra, ez, 100 Oiagor gutxigo, joan den urtean baino gutxigo, eta Basurdiak ere 28 Basurde joan den urtean baino gutxigo. Baina bestenaz urte bat normala izan da, ez. Bai. Gutxiago izatzea ezakit, ere igual animali gutxiago dago basoan ere, edo iztarik eskaxagoak, edo eguraldia ere ez du lagundu, zer izaten alda, denetarik pixkot? Bai, denetai pixket, ez dakit hola seguro erteko ez dakigu, porque, por ejemplo, urrien tazaruan joan dire hauzegukin, ez, hilabete kasi gehiena hauzegukin joan zen, eta, usoen aldetik ez ginen kejatzena, lo que pasa, que izegu izan eta, ez da urte bat hona izan, ez. Eta, karo, haizegu horrek ere ez du lagundu Oiagarran dako. Oiagarra gehiena sartu dire Kataluniatik, Katalunia eta Mallorcatik, ez, eta hemen gutxi sartu zen. Eta, ala ere, beti izaten dute pixke zikliko, ez, izaten dire urte batzuk ona, beste batzuk txarra, baina, azkengo bi urtek kaskar xamarri izan dire, eta, espero dugu helduen urtean hobeki izatiaz. Bestetik hemen zuen egoitza honetan, alde batetik bulegoak eta bertan dituzue, baina beste aldetikan granja deitzen duzuen ere bertan duzu. Ez dakit momentuan zer duzue bertan? Bai, orai hasiko gara saltzen galeperrak, ez. Izaten dugu, temporadak itzen dugu, eta temporadak itzekin jasten gara hemengo bitxukin, ez. Izaten dugu konejuek, faisanak, eperra eta galeperrak.
Eta joan den urtean ere hasi ginen erbikin, ez? Hasi gara ja erbikazitzen, eta ja poliki-poliki hasteko saltzen ere. Orai dago ja tenorien ja atope, ez? Ja gelditu ginen ja inkubadora, ja txituak hasi dire ja atratzen, eta ja iztente, pues, San Juanatek pastuta onduan jasiko gara saltzen galeperrak. Eta ja gero ja urrengo hilabetian, igual uztailan, abuztuan aldera ja eperra, eta gero ja faisanakin hasiko gara. Bai, konejuk ere, pues, pixket izaten dire, ja, fina ez, izaten dugu, pues, hasten dire igual, otsailatik, urri hartola, bai, luzago izaten da, bai, horren reproduziona, bai. Salmenta aldetikan aurten ikusten duzu, bueno, denboraldi ona izango dela, azkeneko urte ere pixkot hasi zarete poliki-poliki geixo saltzen, badakigu bola da urte batzuk kaskarrak izan du zirela, baina ez egia puntu inflexion edo aldaketa bat ikusten duzu. Bai, egierteko izan ginuela urte txarrak, ez, urte arrun txarrak. Eta, bueno, jautsi ginen atope produziona, eta, bueno, poliki-poliki haitu gara bilatzen berze tokitan, ez, eta hemen arpatu gara, por ejemplo, Riberan eta Logroñon berze merkado txiki bet, eta poliki-poliki gara igotzen, urtetik urtero igotzen, ez dauniz, baina bedere mantenitzen, ez. Bai, eta, bueno, aurten ere espero dugu pixket igotzia, bai. Eta arrantzara pasatuaz, arrantzako denboraldia nola doa, zer diozue, arrantzalek? Arrantzalek kejo, aurten kejo, bai. Bueno, aitu izanen duzez, nola aurten gu eskatunen esti arrantza. Emaitzak, pues, hor direz, Nafarroko Gobernuko emaitzak pues, eman dute nola izan da urten txarrena, eta gu proposatek gunen estia, ez, ala ere, pues, utzute 2 egun bakarrik, eta, bueno, jendia hurbiltzen da, baina gutxi, ikusten da errekak jautxek, ez. Eta, bueno, gaten direna, pues, erteute, ez, pues, gutxi badela, bai arraina polite, baina gutxi, eta, bueno, aurten esperatu behar, aber, ja heldu den urtean ze pasten da. Songi, Joseba, orain jarraituko dugu bertan, baina kasu honetan Eustakio Bazterrikarekin egonen gara, berak listor asiatiko famatu horren inguruan balorazio bat ingo digu, borroka gogorra da listor horren aurka eta nola doan borrok hori aipatuko digu. Eskerrik asko, ondo izan? Venga, mil esker zuei. Baztango Izat-Arrantza elkartean jarraitzen dugu eta gurekin Eustakio Bazterrika, ja urte mordoska badama hemen lanean, eta bueno, Eustakio, zurekin listor asiatikoaren inguruan solasteko gara, ezagit, balorazio bat egiten aldugu nola doan 2016 urte hau, edo azken urte hauetan zelan egin den da zegoeretan dagoen listor asiatikoa. Bueno, listor asiatikoa nahi duriz gora doia, gero eta gehiagoa da, eta, bueno, aurten ere abistu dute 5-6 lekutila, eta ja betu 5-6 ja kabitikiek endu, garre ginenak. Horiten iten da laniko bena, porque horik ja hor erregina dago, eta kabi asitzeko momentu da. Horik harrapatazkero da hobena. Eta kasu honetan, bueno, zure alboan ikusten dugu hor, kabi bat, ez? Kabi eder bat. Kabi bat, baina hau da ja kabi handia. Kabi txikia, zaten da txikigo bat, sarri ikusiko dute, hor bada kabi txikia, eta hau da handia, kabi handia. Behin kabi handia ina delikan, bazaina da erregina barren arrautzea, ez? Bai, zinezko da, hori zinezko da. Aixana da harrapatzeko, txikia delik. Orduan bera bakarra da, eta orduan ja bazazi seguro. Kanpotek aldetik kabila horrela izango zen, barrutikan ere baduzu, ez? Pixot muestra bat ikusteko jendeak. Hau barrentik, hau barrentik, do kanpokoak endua, eta hau da barrena duna. Ikusten duzu, neka pisu batzu zera bazala da, ina, denak. Eta hau dena, da arroltzia esaten dena, hortik atetzen dira arbak, eta gero ondotik atetzen da listor. Pasa, zenbat listor sartzen aldiren kabi batean, ez? Bai, erraten dute 2000 sartzen aldi gila. Orduan, hau niz da. Zuek trampa jartzen dituzu ere, ez? Pixu bat aurre egiteko listor asiatikoari. Bai, trampak jarri behar dire eta pato behar dire martxua pila maiatza. Ja, guain ja mantsoxiko da. Ja, hemendik antzina ja mantsogi da. Bueno, patzie beti onda, beti kentzen da. Bino kentzen da, ja langile. Nio martxua, apila eta maiatzin, harrapatzen dena, euntik lauten hori tamar erregina da. Eta orduan erregina kentuzkero, kabiok kentzen jugu. Bestera dozein personak edo zein kabi arrautu ezkero,
nola kentzen da gero kabi bat edo zer egiten da? Ez dute guri deitu bezerik, deitu onara, udaletxera, nahi dure lekura, erratin dute guri, eta guk aldu una egiten dugu. Al badakendu, alden modun. Altura handia balima da aliatu gara kamionekin kentzen, kamion gruekin, beste batzuk berez aliatu gara pertikekin kentzen, beste batzuk alden bazala. Badire zemait, ezin eskutik. Baina, ere egiten du tiroka, zerbait ere hautsi. Badaki ez dela soluzionia, baina zeo zer, benpik kendu. Orduan zure itxuraz, zure eritziz, gutxira bintzat ez dui, ez? Eta borroka gogorra izanen da, ez? Listorra esatekoarena. Bai, fuerte da eta gora doi. Eta gero, lastima da, bueno, hemen bortxiritan bakeo haidi lanin, bastanen haidi lanin, badire hemen Frantziko mugan eta hor bada pileka eta ez dire dauz itenari. Denek inezkero, denek puixkoan inezkero, apaldoko ginuke bino. Batzu bakarra aitzekin, zaila da. Bueno, zuek segi ez zuen borrokan ez, zuen lanean, eta poliki den artean lortzen dugu aurreikia. Bai, guk ina lehinen dugu, eta zerbait ikusten balin badut, nomaier ikusten balin badute, abisatu gure gu joan gara eta kentuko dugu. Gu joan gara aldean denbora gutxinin. Ikusteko errezena berbada izaten da, ostorik, arbolak eta ostorik gabe direlikan edo... Bai, orduan mantsogi da. Orduan ikusten da, adibidez, orduan urria, eta urriatik antzina zaten du abisurik egiena. Bino, erregina sartu da lurra azpira, negue pasatzera, eta han ez da gelditzen langile bertzerik. Ebere gizu hiltzen dire. Ustak, jarraitu zuek zuen lanean esan bezala, eta urrengo batean egoten garelikan, albiste hobeak badiren, kontrolatu xamarra dagoela esaten duzuen. Ja egia den, ez dut uste bina, egia den. Eskerrik asko ordu arte ondo segi. Bai, zueri, gero arte. Saioa amaitzeko Arizkunera etorri gara eta badakizue Arizkunen ordoki zalditegia topatzen dela eta lehen ere azkarki aldiz etorri gara bertara, lehen ere Frantzisekin egoten ginen eta zoritxarrez badakizue Frantziz gure ondotik joan zela eta ordoki zalditegiak hala ere aurrera jarraitzen du eta gurekin Alejandro Ibarra dugu, lehen ere denbora unitz Frantzisekin pasatua eta, Alejandro horrela da ez, zoritxarrez joan zen Frantziz eta zuek ere aurrera atitu behar familia bezala ez? Hori da, bai, aurrera bota behar da beti eta hori ingo dugu. Segitu. Kasu honetan, aipatzekoa dugu ez, ikusentzulei, ordoki zalditegia imaikiatua izan duen eta den zalditegia aurrera jarraituko du eta pixo bat zuk hartuko duzula ardura ez, aurrera eramateko. Hori da. Guk hartuko dugu, badut beste sozio bat, eta bien artean eramango dugu antzinera, eta segituko gara kasik berdina. Orduan izango dire irterak eta beti bezala. Jendeak badaki ez, bertara etorri ezkero, disfrutatuko dula ez, azkenean zaldia gainean ibiltzea gauza txegina da, eta olako parajez disfrutatzea are gehiago ez. Hori da. Halako parajian eta ongi eta disfrutatzen da. Eta zaldi zibili eta gehiago bainiken. Orduan, bai, beti bezala segituko dugu, orduko bueltak, 2 orduko, 3-kuak, bakotxek nahi duen bezala oalduna. Egia esan, iaz nire etorri nintzen alaba zarrenarekin ibiltzea, ordu bateko buelto horitea, eta ez duenak probatu, ez dakit beste zer probatu beharra duen, baina hori bai. Behintzat zaldian ibiltzea ordoki zalditegian, ordu bateko txangori ematea, edozein opari bezain nona edo bila da, edozein senitartekori lagunari, edo norbera bere buruari oparitzeko, ez? Azkenean, bizigaren denbora hori disfrutatu behar dugu eta gauza polita, ez? Bai, eta hau da gauz bat probatu behar dela, gustatzeko, errateko gustatu behar dela, probatu egin behar da. Orduan, probatuzkero, erraten alda baietz, edo ez. Azkenean guk saiatzen gara, jendia disfrutatzia. Hori da zaldian inbiar dena, disfrutatu. Zaldiak ere bertan ikuioan izaten dituzue, batzu zeuenak, beste batzu partikularrenak, eta zerbitzu hori ematen da ere, ez? Hori da, bai, partikularrak, guk pixka kuidatu eta beurek ibili.
eta gero badugu, pues, gure zaldiak edozinek alkilatzen aldula. Eta ordu bateko bueltak egin, 2 ordukoak, 3 ordukoak, hori da beti pixkat. Bakotxeen pixkat da alakarta. Gero ere egin zenuten obra berri bat, eta neguari begira gehiago, ez? Negu parte horretan pixka bat, jendea egualdi txarra hemen eurila eta hor barren ibiltzeko, ez? Barren ibiltzeko eta klasiak emateko, hor pixkat ikasteko, eta pues, aitzakia ez kontzeko egunero ibiltzeko pixkat zaldian. Uria dela eta pues, bueno, badu bat erpeagoen. Hori da, gero afizio handia duenak, jakin, egunat etorrez gero ordoki zalditegira, eta Alejandrorekin dudik ez izan, jinete honak ateratzen aldirela hemendikan, ez? Azkenean zuk esperientzia handia duzu urte mordoska bat hemen lanean, eta badakizu nola erakutsi bakoitzari gozua zarere aurrantzako, eta bueno, azkenean eskua badu sortarako. Hori behar da, bai. Eskua izatea beste naz kalte da guretako. Guk behar duguna da pixkat gozatu jendia eta ibili. Afizioa apatu. Guretako hobe. Badakizue, uda pasatzen utzi gabe, telefono hartu, ordoki zalditegira deitu, eta probatu. Eta probatu duzuena badakigu bueltatuko zaretela seguro. Eta bueno, Alejandro, zu bitartean eguraldiak laguntzen duen horrek asko esaten bai du, eta uda borobia atatzen denez. A ber, hori behar dugu. Zorte hon eta beste bat arte. Eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta nola ez, betiko moduan, zuei eskerrak emanez agurtzen gara. Eskerrik asko gurekin izategatik eta datorren saio arte ongi segi.